Hemen jarri da botoi txiki bat gelditu nahi dudanean, saltatuko dut. Baina bitartean, grabatzen egongo da. Vale? Venga, orduan. Hasiko gara ja Classroomekin. Eta lehenengoa, zergaitik Classroom. Ni insistitzen ari naiz eskola gehienetan eta guztietan. Hasi Classroom erabiltzen haur hezkuntzatik. Eta jendeak esaten du, bueno, eta haur hezkuntza zer egin aldugu. Ba, bueno, nahiz eta bakarrik gurasoak ohitu. Oso importantea da eskola osoan izatea plataforma bat, kudeatzeko ikasleak, haien emailak, haien lanak, eta gurasoekiko kontaktua. Hemen, Classroomen badaukazue dana batera. Dana. Batzuetan funtzionatu duzue, batez ere hori, konfinamendua llegatu zenean, nizu porotzen du lehenengo egunetan batzuk, orain ikasleen emailak. Orain hasi bidaltzen email bat jakiteko zein lan egin behar duten. Orain esan behar diot driven usteko, gero honi zuzentzeko. Gero ez dakitzer. Classroomen dana dago bateratuta. Dana. Sartzen garenean Classroomen. Egin alditugu mezuak bidali eta Gmail erabiliko dugu, baina ez gara sartuko. Bertatik egingo dugu. Ikasleen lanak gordeko dira driven, baina ez gara sartuko driven. Classroometik joango gara. Orain antolatua ditugu baitari konferentziak hortik bertatik, dan egiten da plataforma berea, bale? Hori da lehenengo abantaila. Zergaitik haur hezkuntzatik? Ohitzeko gurasoak. Ohitzeko. Eta haur hezkuntzan lehenengo zikloan edo, zer egin alduzue? Astero behin, ostiraletan edo, bidali esteka bat, bideo txiki bat ikusteko, jolas bat egiteko, edo horrelakorik. Bidaltzen diezu, Classroomen bidez, ostiralero horrelako zer, bakarri lotura bat bideo batetara, eta jazta. Eta bitzen dituzu gurasoak sartzen, erabiltzen, eta jakiten, hori izango dela komunikabidea gelarekin edo irakasleekin, bale? Nire ustez benetan garrantzitsua, eta guzti desberdina da, konfinatzen badute gela bat edo guztio konfinatzen bagaituzte berriro. Ikaslea, umea, altzatzea, jartzea ordenagailu harrean, sartzea Classroomen, eta jakin hor dagoela dana, beharko duen guztia egun horretan, ez daukazen ikuserik, orain sartuko naiz Gmailen, ia dagoen zehozer, ia bidali diaten mezuren bat. Orain joa behar dut drivera, hori goitzi duelako irakasleak lan bat, edo ez dakizel. Ez daukazen ikuserik. Antolatzen duzu, lehenengo ordutik aurrera antolatzen duzu gela, eta hor, usten duzue, material, lanak, ariketa guztiak, eta landana dago antolaturik, eta umeak badaukaia referentzia hori, bale? Orduan, guztiz garrantzitsua nire ustez, eta esandakoa, hasierako zikloak, edo haur hezkuntzatik. Bueno, venga, nola joan Classroomera? Hasiko gara ja, sartuko gara Classroomen, eta hasiko gara. Baldin bagaude, jesuiteko edozein aplikazioetan, adibidez Gmailen, badaukagu zuzen hemen, badakizu beti, 9 puntu hauetan, aurkitzen ditugu jesuiteko aplikazio guztiak. Orduan hor dago kontua, Gmail, Drive eta bale? Eta hien artean, ikasgela. Sakatuko dugu ikasgela edo Classroom. Venga, eta sakatzen badugu, agertuko zaizkigu, ditugun gela guztiak. Eginda ditugun gela guztiak. Nik izango ditut hor batzuk frogatzeko, zue badaltu zue, izango ez da bat ere, bale? Nik hor ditut frogak eta jesuit online emateko erabilidu dana, eta bale? Baina orain, egin behar duguna da, sortu berri bat. Eta behaziko zarete zuek baita ere egiten, bale? Baina sartu behar dira Classroomen. Bai, Classroom barruan sartu. Ez, joan Gmailera. Zuek utzi ja konferentzia. Atera konferentzia pestainatik. Bueno, atera konferentzia pestainatik, jarraitu nahi baduzu azalpena, egon behar zarete hor, ezta? Baina, joango gara ematen denbora, egiteko gela eta bueltatzeko konferentziara, bale? Egon behar zarete pizka bat mugitzen horretan. Jarraitu nahi baduzu eta egin nahi baduzu nirekin batera, pestaina batean, Classroom, eta sortu gela eta baina gero bueltatu konferentziara ikusteko azalpena, bale? Venga. Bai.
Venga, banago klarrunen. Eta hor daukat, gehi, botoi bat. Sakatzen badut, esango diot, sortu ikasgela. Bi aukera daukat, sartu eta sortu, sartu izango da ikaslearen txat. Eta sortu, sortzeko. Venga, sortu ikasgela. Eta hemen, egingo dudan gauza bakar izango da, izen bat jarri. Besterik ez. Eskatzen da, informazio, izena, tala, gaia ikasgela. Ni normalean jartzen dut bakarrik izena, eta jazta, bale? Jarriko dut gurutzeta, Juan Ramón Jiménez. Venga. Jarriko dio JRJ, izena, zuek, hor, izenean noski, jarriko duzue, gelaren izena. 6garrena, 6garren B, 5garrena, B. Vale? Orduan, ni jarriko dut JRJ eta sortu, jazta. Eta ja, sortu, no? Sortu, bai. Venga, nire usatu da sortzen, baina sortu da, vale? Venga. Lan egiten badugu, batera, eta konferentzia jarraitu, hori egon beharko zer aldatzen, vale? Denbora emango dizue. Venga. Edo sortu, bai, orain, venga. Vale, venga, bueltatzen bazarete konferentziara, venga. Partekatuko pantalla. Hor daukagu, hasierako pantalla. Ikusiko dugu zer dagoen pizka bat, hasierako pantalla horretan, eta gero hasiko gara ikusten ja, banan. Lehenengoa, korrontea. Hemen da un tablón de anuncios. Bakarrik da iruzkinak jartzeko. Iruzkinak ez da jartzen materiala, ez da jartzen lana, ez da jartzen ezer. Bakarrik iruzkinak egiteko gelakoen artean. Irakasle eta ikasleen artean, bale? Zer ditu zaizu gaurko klasea? Ondo ditu zaiz? Edo ikasle batek gaur induz ezetaz enteratu. Ez dakit. Bale? Baina, bakarrik iruzkinak. Bale? Idatzi nahi baduzue, sakatu, partekatu ikasgelan, eta idatzizu ez. Bale? Venga, eta itxaron, galdera. Eta argitaratu. Bale? Argitaratu. Hor, ulertu pizka bat txat moduko bat. Ez da txat moduko bat zuzenean hitz egiteko, baina bai nozean behin abizu bat usteko hor. Bale? Noski. Venga. Noski. Entzuten da dana, Entzuten da dana. Noski, irakasleek, edo ikasleek egiten badute, iruzkin desaproposa dena edo, kendu aldiogu baimena egiteko iruzkinak, ikusiko dugu nola, bale? Baina kendu aldiogu baimena. Baina zera batean, guztiek publikatu aldute. Bueno, ikasgelako lana, hemen bai benetan sortuko dugu lana, hor dago botoi bat sortu, sakatzen badugu, ikusiko dugu zer sortu aldugun. Lana, lan galdeketa duna, galdera, materiala, berera bile argitalpena, bebada badaukat lan bat eginda beste gela batean, eta erabili nahi dut honetan, egingo du. Edo gaia, venga, gero ikusiko dugu banan. Jendea. Bai. Zein. Ai. Vale, venga, joango gara entzuten gero. Venga, galderak, utziko ditugu pizka bat amaierarako, bale? Agertuko dira hori eta ikusiko dugu gero. Bueno, hemen, jendea, badaukat irakasleak, hemen gonbidatu aldut beste irakasle bat nirekin partatzeko gela horretan, gehienetan ez duzu egingo, bada, momentu batean baina duzu bi kudeatu gela, eta joan oitzen baitare ikonoekin, hemen dago gehi bat eta persona bat, gehitzeko izango da. Bale? Ikasleak hemen bai, ja gehitu behar ditugu. Bale? Eta egingo dugu ja, pizka bat gera aurrera jarraitzeko zuek gonbidatuta.
Sakatzen badugu, agertzen da idatzi izena edo helbide elektronikoa. Baina aldugu idazten banan-banan izen guztiak, nik idatziko dut bat bakarrik, gero frogak egiteko. Vale, idazten dut izena edo helbidea eta kontuz, sakatzen dut hemen, bitu, gonbidatu ez dago aktibaturik, grisa dago, sakatu behar dut hemen eta gonbidatu. Bale, badaukat ikasle bat gelan, sartuta. Baina, idatzi behar ditut guztiak banan-banan eta banan-banan? Ba ez, bale? Normalean, suposatzen dut, izango duzuela zerrenda bat eginda, gelan, datuekin, ikasleen datuekin. Zutabe batean baldin badaukazue, el correo, bakarrik, egin behar dudana da, kopiatu guztiak, arrastratu, eta guztiak kopiatu, hemen zaudete zue guztiak, gehi, gurutzetako 2 eta alkartuko beste 2 gehitu direnak, hartzen ditu guztiak, eskuineko botoia kopiatu, bueltatzen naiz nire gelara, eta gehitzen ditut ikasleak. Eskuineko botoia pegar. Bale, hor agertzen dira guztiak, sakatzen du berriro, eta hemen daudea guztiak. Bale, gonbidatu. Idatzi edo nahi duzuna. Idatzi, helbidea eta jazta. Bale, gurutxeta, bale, venga. Hemen agertu da errore bat, baina da, hauek aldatu behar dutelako gurutxetakoak, aldatu behar dute zehose bere Google, onartzeko gonbidapena. Baina zuek hemengoak badaukazoa aldatuta, eta orduan ja onartuta, bale? Venga. Hemen orduan. Venga. Vale. Venga, hemen zaudete ja guztiak gonbidatuta, bale? Gela horretan, nire gelan bazaudete ja irakasle guztiak hemengoak, Juan Ramon Jimenezekoak, bale? Venga. Gris daude. Ikusten baduzue, gris daude batzuk, eta hemen dago bat Iker Madariaga beltzez dagoena. Horrek esan nahi dugu, Ikerrek onartu duela nire gonbidapena ja. Besteok ez duzu onartu. Eta onartu behar duzue, bale? Eta joango gara ikusten ja, bide batez, nola gonbidatu ikasleak gelan. Hau da erarik errezena. Nik eitzerakoan, ailegatu zaie mezu bat bere korreora, bere gmailera. Eta bakarrik sakatu behar dute korreo horretan, gehitzeko gela. Nik hemen daukat, espero dut, bai, bitu. Nik hemen daukat ikasle 0 bat kontua, ikasle 0 bat da gehitu duana eskuz, eta bitu, berak, jaso du ja, edo jaso beharko zuen, venga, kargatuko dut berriro Gmail. Venga. Eta ikasleak jaso behar du mezu bat. Esaten sartzeko gelan. Bai, jaso duzu ez da? Venga, nirea luzatzen da kargatzen. Vale. Hemen daukaia nik baita ere. Zuek izango duzue, joan nahi baduzue sartzen. Sakatzen dut emailan eta unirse. Zuke duzu baso? Ez haude zerrendan? Egiratu duzu zerrendan? Gero jarriko zaitu, esan gero. Venga, hor daukat ikasle 0 bat, jaso duzu gonbidapen bat sartzeko gela batean, bale, unirse. Eta sartuko naiz zuzen gela horretan. Bale? Venga, gero zetzen ez da eskorik. Vale. Venga, banago gelan.
ikasle moduan. Eta gauza bat, kontutan hartzeko, batzuetan behar bada frogak egiten badituzu, batez ere, batzuetan egongo zarete irakasle moduan, eta ikasle moduan beste navegador batean edo beste pestaina batean. Ni egiten ari zena orain. Eta batzuetan ez desberdin du, edo galdui, orain zer naiz, irakaslea, ikaslea. Beitu ikaslearen pantalla, ez dauka nota, badauka tablon, trabajo de clase, personas, baina noski berari ez ezkio agertzen notas. Niri irakasle moduan, beste nabigatzailean, bai agertzen zaizkin notas. Noski, haiei ez zaila agertzen notas aukera, bale? Venga, babaditugu guztia gonbidatuta, eta batzu ja onartuta. Bale, hemen daudenak, betzez daudenak, sartu dira ja, onartu dutelako gonbidapena. Bale? Hori da erarik errezena gonbidatzeko ikasleak. Ikusiko dugu gero beste pare bat, baina nire ustez hau errezena. Bildu email guztiak, gehitu, eta esan nahi, bueno, jasoko duzu emezu bat, saltzeko gelan, jazta. Bueno, ikusten baduzu hemen, onartu dutenen aurrean, edo ondoan, agertu da, gonbidatu tutoreak, bale? Gonbidatu tutoreak. Grisean ez dauden artean ez, baina adibidez hemen Raquel Tejero. Bueno, ez, erabiliko dut nirea, ikasle 0 bat, bale? Venga, vale. No sé, bueno, aquí, hemen. Badago ja, nik badauka ja gituta. Bueno, baina, gonbidatu tutoreak. Sakatzen badugu, gonbidatu tutoreak, jarri beharko dugu tutorearen helbidea, vale? Helbide elektronikoa. Eta, orain jazin izango dut egin da daukadalako ikasle 0 batekin. Baina, ni jarriko tutorearen gurasoen helbidea, haie jasoko dute mezu bat baita ere Gmailen, eta mezu horretan zabalduko dute eta aukeratuko dute jaso nahi ditut nire umearen txostenak egunero, astero edo inoiz ez. Hori da, egunero aukeratzen badu, egunero llegatuko zaio mezu bat, korreo horretara esaten zer egin den gelan. Publikatu den materiala, dauden lanak, iruzkinak egin badira, eta bar. Astero aukeratzen badu, astero jasoko du. Vale? Orduan hori zuek ere pensatu behar duzu, bueno, komeni zaitu tutorea gonbidatzea? Bai, nire ustez bai, vale? Gero haiek aukeratu jasotzea informe hori, ala ez. Txosten horretan zuek ez duzu zer egin behar, generatzen da automatikoki eta bidaltzen zaio. Bidaltzen dio aita amari, vale? Ez duzu ez egin behar. Eta hor, txosten horretan bakarrik egongo da, zein material publikatu den egun horietan, zein lanak jarri dituzuen, eta bar, besterik ez, bale? Orduan horregatik ez nuen, kontaktu hori mantentzeko gurasoekin, importantea, bale? Importantea klarrun, eta kudeatzeko gurasoekiko informazioa hobeto. Hemen beste gauza bat dago. Zein korreo erabilio? Gurasoena edo ikaslearena bera. Ikaslearena erabiltzen baduzu, egunen batean, bueno, mezu bat bidaltzen baduzu, ikasleak ikusiko du baita ere. Eta orduan batzuetan komeni zaizu noski ez ikustea, ez da. Orduan baldin badituzu baita ere, gurasoen helbideak, erabili gurasoena. Vale? Ikasleak ez izateko aukera momentu batean ikusteko zer bidaltzen diozunzuk beraitari, vale? Bueno, venga, hemen gedituko gara ja, eta hemen gaudenez, amaituko dugu ikuste menu hau. Hau da lehenengo menua, egin behar duzuen lehenengo gauza, bera, orduan horregatik geratu hemen hasieran. Bera, gero, bideoekin ez da orden berbera, baina bueno. Bueno, hemen aukera gehiago. 3 puntuetan. Zein aukera daukazue. Bidali mezu elektronikoa ikasleari. Jazta, hortik bertatik bidea diozu mezu bat. Aktibaturik baldin badago gonbidatu tutoreak, menu horretan agertuko dira bi gauzak. Bidali mezua ikasleari edo bidali mezua gurasoei. Vale?
Hemendik bertatik, biei bidali ahalko diezu emezua. Gonbidaturi baldin badago, aita edo ama. A ber, nik hemen ikasle 0 batekin, uste dut, neukala ja, bai. Hor, ikasle 0 batekin, neukala ja tutorea, eta orduan hor agertzen da. Bidali mezu elektronikoa ikasleari edo tutoreari. Edo gonbidatu tutoreak, edo kendu tutoreak. Bale? Gonbidatu alduzu beste tutore bat. Ama, aita, biak. Aldendurik edo. Venga. Eta hemen, azkenengo mezua, edo azkenengo ezaugarria. Sakatzen badugu ikasleetan, banan, lauki horretan, badaukagu beste menu txiki bat, ekintzak. Vale? Eta orduan hemen, bai agertzen da berriro, bidali mezu elektronikoa, kendu ikasle hori, edo desaktibatu iruzkinak eta argitalpenak egiteko baimena, aukera. Lehen komentatzen nuena. Batek egiten ditu iruzkinak ez aproposak, hemendik, kentzen diogu baimena gehiagorik egiteko. Eta ikasle horrek ez du iruzkin gehiagorik egingo. Vale? Venga. Bueno, hau da, egin behar duzu begara lehenengo gauza. Zatzen zaretenean. Beraien artean komunikatzeko erabat edo? Bai, eta ikaslearekin. Oso gutxi erabiliko duzu, Begara da komentarioak egiteko, horrelako komentarioak. Bueno, bihar ekarri ez dakiz zer, egingo dugula irtera bat, edo ez ahaztu ekartzea, hau eta hau edo. Iruzkinak gela barruan egin aldirenak. Gehienetan oso gutxi erabiliko dira, bale? Venga, hori da lehenengo gauza. Ikasleak egitu, ikasleak jaz ikudeatzen, tutoriak gonbidatu nahi badituzue, hor bertatik gonbidatu, eta jazta, bale? Venga, bueltatuko gara pantalla orokorrera. Eta beti bueltatzeko pantalla orokorrera, galtzen zaretenean, sakatu behar duzu egelaren izenean. Vale. Venga, pantalla orokorrean, nik hori ikusiko dugu baitaren notak, eta gara. Zer gehiago daukagu? Gauza bat, Googleena. Googleek egite ditu gauzak nahiko simpleak, nahiko errezak eta nahiko intuitibak. Badaukagu edo hartu dugu altura ja, edo eskola guztietan badagaude sartuta Google Suiten plataforman. Eta hori daukagu, los correos, konferentzia, eta egiten dugu horren bidez, Drive eta bar. Entzun duzue Office 365, zubai, Office 365. Bueno, Microsoftek egin du beste plataforma bat berdina. Desberdina da noski, baina erabilia berdina da. Hori da. Badauka hori Drive, gela bat egiteko, badauka denetarik, berdina. Delegaritzak, departamentuak, egin du kontratu bat, Microsoftekin. Egin da dauka duela ja ez dakizen bat urte. Vale? Eta orduan, momentu honetan, suposatzen da, implantatu behar duela Office 365. Baina noski, implantatu non eskoletan, gu bagaude ja hoiteta Google Suitekin. Esan egiten badigute, orain aldatzeko beste plataforma batetara, esango diogo, agur benur. Nahiko ja egin dut jartzeko las pilas en Google Suite. Orduan eskolek ez dut aldatuko. Vale? Ziur. Bai ikusiko duzue orain hasi dira partekatzen, zeo partekatzen dutenean, partekatzen dute con OneDrive. Eta OneDrive es el Drive de Microsoft. Eta hortik partekatzen dute. Eta korreo ere badaukago haiekin eginda, con Microsoft. Legasle.eus. Vale? Baina hortik aurrera ez dugu gehiagorik egingo, bada. Bai importantea hor, gauza on bakarra Office 365 horretan, zen, ikaslei ematen zietela kontu bat, eskolan sartzen direnetik, 2 urterekin, suposatzen da, egin behar dutela, aldak izan demora daramaten egiteko eta oraindik ez. Baina eman behar diete kontu bat, ikasle.eus adibidez, eta hori mantendu bizitza osorako. Bai DBH-en, bai universitatean, bizitza osoan mantendu. Hori da gauza on bakarra. Badaukazu kontu bat, eta kontu horrekin beti kudeatuko duzu dana. Zer gertatzen da Google Suitekin? Bueno, lehenengoa, nik horregatik esaten dizuet, egin ja 2 urtetan kontua sartu bezain azter. Baina noski, gero joaten dira DBH-en aldatu eskola eta aldatu kontua. Eta zituzten gauza guztiak edo horrelakoa ja, pin, banatuta, ezta? Horregatik gauza on bakarra, Office 365.
kontu hori, bale? Bueno, gero, orduan, esaten ari nintzen, intuitiboak direla gauzak. Jartzen bagara, pantalla honetan, ikusiko dugu, bueno, ikasgelaren kodea. Hor daukagu kode bat, kode hori kopiatu aldugu, ikasleei bidali Gmail batean, ematen diogu paper batean apuntatuta, eta horrekin ere sartuko dira gelan. Zer egin behar du ikasleak, Classroomera joan, gehi horretan sakatu, aldatuko naiz, kontua, baina, vale. Aldatu behar Classroomera joango da umea, sakatuko du gehi horretan, zuek gehitu duzuna, jartzen duena, sortu gela edo sartu gelan, aukeratuko du sartu gelan eta jarriko du kodea, jazta. Eta sartuko da barruan. Bale, hemen daukazu Meeten, sortu Meet konferentzia bat, ikusiko dugu bera aurrera gondola egin. Eta hemen, hautatu gaia, aldatzeko bakarrik hemengo irudia. Beste irudi bat jarri nahi baduzue, hautatzen duzue gai bat, hor daude irudi batzuk, aukeratzeko, adibidez ala matematika eta zientzia edo horrelakorik, eta hartuko dugu bat hemengoa, hau, eta jazta. Eta hautatu ikasgelako gaia. Egiten duena da aldatzea marrazki hori, besterik ez. Baitare, kargatu alduzu irudi bat, ordenagailutik. Jartzen baduzu kargatu argazkia, egin nahi baduzu eskolako argazki bat edo ez dakit zer, kargatzen duzu ordenagailutik, eta jartzen duzu argazki hori, buru horretan, bale? Izen buruan edo, bale? Hemen, ez dago laster entregatuko beharreko lanik, hemen ikusiko dituzue entregatu behar dituzten lanak, umeek entregatu behar dituzten lanak. Eta amaitzeko ja, lehi honekin, bada hemen, tuerkan, badituzue ezaugarriak. Baina ezaugarriak izango dira ikasgelaren zehetasunak, agertu zaigun hasieran, izena emateko eta bar. Orokorrak, gonbidapenak egin eta bar. Eta hemen dago beste erabat ikasleak sortzeko gelan. Hemen daukagu berriro kode hori, emateko, eta hemen daukagu esteka bat emateko. Kopiatzen badugu esteka hori hemen sakatuz, hor agertzen da, esteka kopiatu da, berdin, pasatzen diogu Gmail batean, normalena da, pasatu Gmail batean, pikatzen dute eta zuzen sartu gelan. Vale? Hau, eta erabili duguna dira nire ustez errezenak. Kodearena, bera joan behar du Classroom, eta gero sakatu behar du elgei, sartu behar du kodea, baina honekin egiten du zuzen. Pasatzen diogu esteka, Gmail batean, edo gehitzen dugu, hasieran egin dugun moduan. Gehitu, eskuz edo. Vale? Gero, hemen agertzen da, Meet konferentzia egiteko nola egin eta bar, ikusiko dugu beste momentu batean, sortu Meeten esteka, egingo dugu aurrerago. Baina sakatzen badugu, esteka bat sortuko da, eta sartuko gara Meeten esteka horrekin. Venga, itxiko dugu, iza horretan lehio hau, eta hemen behar da besterik ez. Orduan, hasiko gara ja, benetan ikusten, ikasgelako lanean zer egin aldugun. Hemen bai emango dizuet minutu pare bat, 3 egiteko nik egiten dudana, eta gero bueltatzeko konferentziara, eta hori, partekatutako pantailara, bale? Lehenengo gauza, sortu. Hemen, egingo duguna izango da, sortzea, lanak, materialak, eta bar. Lehenengo gauza, desberdinduko dugu. Baita ere ikonoak desberdinak dira, egitu. Lana eta lan galdeketa duna, marratxoak dira. Galderatxo bat. Materiala, folio bat eta pizkatxo bat orgoian zehoz. Vale? Orduan, hori baita ere desberdintzeko gero. Lana da, eta lan galdeketa duna, ikasleek egin behar duten lan bat, argi dago. Zeo zer egin behar dut ikasleek. Edo dokumentu bat bete, edo dokumentu bat niri bidali, edo hori, lan galdeketa duna izango da test bat, azterketak egiteko eta horrekoak, vale? Lanak. Galdera oso gutxiten erabiliko dugu. Azken finean da galdera bat bakarrik egitea. Eta puntugatu bat dugu galdera hori. Baina
inoiz egingo dugu galdera bat bakarrik, normalean erabiliko dugu hau, lan galdeketa duna, eta egingo dugu galdera pilo bat. Ez moduan, bale? Orduan galdera oso gutxi. Materiala da hori, materiala bakarrik, ez da inolako lanik. Hori da nik ikaslei usten diera materiala, haiek konsultatzeko gai bati buruz. Jazta. Materiala izan alda dokumentu bat, izan alda YouTubeko bideo bat, izan alda interneteko esteka bat horri batera joateko, bale? Baditugu lau mota desberdinak, gero ikusiko ditugu. Baina bakarri da hori, materiala konsultatzeko. Bale? Venga, gero hemen, berrera bilargitalpena, lehen komentatu du pizka bat. Beste gela batean baldin baneukan, material bat orain erabili nahi dudana, erabili nahi dudana, bale? Ekarri aldutona. Eta hemen, hasierako agaia. Lehenengo gauza izango da, gela antolatzea. Normalean gelak egingo dituzue mailaka. 6garrena, 6garren B, 5garrena, 5garren B. Noski gero, gela bakoitzaren barruan, gaika antolatuko dugu. Orduan, lehenengo gauza izango da, gai horiek sortzea. Eta gaiak izango dira assignaturak, jazta. Orduan, joango gara sortzen gai batzuk, zue joan egiten baitare, lehenengoa izango da, adibidez mate, eta jazta, onartu. Vale, venga, orain. Venga, sortzen dituzuen bitartean, gela sortzen dituzuen bitartean edo gaiak, joango naiz begiratzen eta erantzuten. Bueno, beste bat, sortu. Eta haren sortuko du, berriro gai bat, eta euskera. Eta horrela, joango naiz egiten, nire gelako gai guztiak. Gero, materialak, lanak eta barbaitare zaikatzeko. Hor, bale? Venga, bale, galdera pare bat dago. Bat da hori, beste irakasle bat. Beste irakasle bat gehitzeko, honena da, hori jendearen barruan, irakasle moduan gehitu, bale? Jartzen duzu irakasle, eta gehitzen duzu bere korreoarekin. Eta bigarrena, bai, guztio jasota izan behar duzu gonbidapena. Bueno, ez guruzetakoak ez, eta elkartukoak ere ez. Ez daukatelako baimenduta ni gonbidatzea. Hemen, badago administratzaile bat Google Suiten, normalean hemen da izango da Maia eta Enrique, eta orduan aldatzen dituzte Google Suite plataformaren baimenak, vale? Guk erabiltzeko. Eta orduan hor baimendu behar da que tú te puedas apuntar a una clase de otro dominio. Nik egin du gonbidapena begun ezerola dominioarekin. Eta ezer ukitzen ez bada, bakarrik apuntatu aldira dominio horrenak nire geletan. Baina orduan aldatzen baduzu, no, los de mi dominio se pueden apuntar a cualquier clase, ya está, orduan ez dago problemari. Zuen normalean problemari duzu izango. Egiten dituzuenean gelak, egingo dituzue hemengo ikasleekin. Eta hemengo ikasleak dira baita ere jrjimenez.com edo dakizet, vale, eskola.com, ez duzu izango problemarik. Problema sortzen da, gonbidatzen duzunean zure dominioko ez den bat, bale? Baina hori aldatzen da horretan. Bueno, venga, sortu ditugu gaiak, bale? Batzuk bila sortu dituzu bada guztiak, binguru, mate, euskera, gazte eta dakizet. Eta orain, joango gara ja antolatzen, bale? Materialak eta bar, horretan. Venga. Orduan, orain sortuko dugu, hasiko gara materiala. Vale? Gehitzen. Venga. Eta lehi honetan ja, pizka bat ohitu, lehi honekin askotan erabiliko duzuelako. Materialak, lanak eta barrekoak jartzeko. Vale? Venga, lehenengoa izango da izen bat jarri material horri. Bueno, nik beti etxate erabiltze du berdina, ornoduna, kala. Suposatu, ornoduna galtzen ari garela, eta orduan nik utzi nahi diet material batzuk ornodunei buruz haie konsultatzeko, bale? Baina, jazta, ornodunak. Deskribapena, nahi baduzu deskribatu pizka bat, deskribatu bestela ez. Hemen daukazu materiala, ornodunei buruz,
informazioa bilatzeko eta dalizera, deskribapen bat. Bale? Venga, hemen bai, importantea. Gehitu. Bale? Venga. Hemen dago importanteena, gehitu. Eta gehitu zer gehitu aldiot material moduan. Google Drive-etik. Google Drive sakatzen badut, zabaltzen da nire Drive, eta orduan, nik hortik aukeratuko ditut dokumentuak. Noski, dokumentuak izan behar ditut prest, noski. Vale? Orduan, esaten badio gehitu, agertuko dira, nik nire Google Drive-en daukadan dokumentuak. Hemen agertzen dira azkenak, erabili ditudan azkenak, hemen kargatu aldut ordenagailutik, vale? Sakatzen dut browser eta bilatzen dut ordenagailuan. Hemen agertzen da nire unitate osoa hor bilatzeko, vale? Dokumentuak hor bilatuko ditut, edo izardunak nik markatuta ditudanak importantziak bezala. Nik ditudanak markatuta importantziak bezala. Vale? En Drive, badaukazu Drive-en, ezkerreko zutabean badago bat izarduna jartzen duena. Tus favoritos edo gehiago erabiltzen dituzunak, vale? Bueno, bilatzen dugu, nik hartuko dut edozeina, hala, hau, bilatzen dugu, sakatzen dugu zen nahi dugun, eta txertatu. Vale? Jazta. Ikasleak badauka hor dokumentua. Galdu egin zarete bizka bat? Bai, nik hemen badikut hau, nik hola, eta datu. Bai, horrek ikusiko dugu. A ver, venga, bai. Venga. Gehitu dugu Drive dokumentu bat. Gehituko dugu beste bat. Gehituko dugu esteka bat. Eta esteka horretan eskatuko dugu web helbide bat. Vale? Nik lehen noski izan behar dut hartuta web horri hori. Hartuko dut orain edozeina. Vale. Ornodunei buruz hitz egiten duen horri bat. Ba, lehenengo, hala, Ornodun, Wikipedia, eta jazta. Banago horretan, kopiatzen badut elbide hori, kopiar, jazta, banoan nire gelara, eta itxasten dut. Vale? Noski, aurretik izan behar duzu gordeta. Noski, vale? Venga. Non. Vale, berriro. Jarraitzen du gehitzen materiala, vale? Orduan gehitu, baina orain gehitzen dut esteka. Esteka da interneteko helbide bat. Interneteko helbide bat, esteka, joe. Zagonekin, mugitzen ezenean batzuetan joaten zaiz. Teklatu txiki honekin. Venga, esteka. Esteka noski izan behar du ja gordeta, lekuren batean, vale? Hor, baldin badaukat horria, kopiatzen dut, kopiar eta pegar, eta jazta. Eta oso simple. Vale, pegar. Bilatu, zabaltzen duzu horri berri bat, pestaina berri bat, bilatzen duzu nahi duzuna, pinpin, eta gero, ematen diozu. Baina noski, hoberena da beti prestaturik izatea. Nik lehen egin dut nire lana, bildu ditut horri batzuk edo bideo batzuk, eta gero ja baditut elbideak hor, edo pestainak zabalik, ja, bale? Venga, bueltatzen gara gelara. Gehitu aldugu, YouTubeko bideo bat. Orduan, gehitu, eta, fitxategia, YouTubeko bideo bat, bale? Eta berdin egingo dugu. Baldin badaukago elbidea ja, hemen itxatxiko dugu, jazta, bale? Besterik ez. Edo hemen bertan bilatu aldugu. Bueno, normalean ez dugu egingo horrela, ezta? Ez dugu gara hasiko bilatzen prestatzen dugunean, lehen prestatuko ditugu horri guztiak edo baliabide guztiak eta gero joango gana txeltatzen, bale? Baina hor bertan bilatu aldugu, ala suposatu, hau, bigarrena nahi dudala, sakatzen dut eta gehitu. Jazta, badauka baita ere bideoa. Itxasteko baita ere? Baina normalean hori, arbezakezu hori. Bai, egin alduzu edo nik egin dudan moduan bilatu hor bertan, edo bitu hemen agertzen da
bideo bilaketa edo URL. Baldin badauka zoiala URL, berriro itxasten duzu. Vale? Lehen bezala, kopiatu, YouTubeen zaudenean kopiatu el bidea, etorri hona, eta itxatzi hemen el bidea, eskuineko botoia, eta pegar, jazta. Vale? Horregatik beti izan behar duzu lehendik hartuta, edo bilatuta, vale? Venga, eta hemen badaukago ja azkenengo aukera gehitu, da fitxategia. Baina fitxategia eta Google Drive eske azken finean berdina dira. Sakatzen badu fitxategia berriro agertzen zait, nire Drive, azkenak, nire unitatea eta izardunak. Benetan kargatzearena da hemengoa, ez da? Ordenagailuarena, browser, eta hor ordenagailutik kargatzen duzu. Vale? Baina bile horiek berdin-berdinak dira, ordenagailuan bilatzen duzu eta jazta. Baina beti Drive sartuta behar dira. Edo ordenagailuan. Jartzen badu, hauek azkenak, nire unitatea, eta izardunak dira Drive. Driven daukasuna. Eta kargatu egiten baduzu, da ordenagailuan daukasuna. Ordenagailuan bertan daukasuna. Browser, eta hor ordenagailuan bilatu ja. Vale? Ordenagailuan bilatzen duzu. Vale? Venga, eskuineko lehioa. Edo eskuineko zutabea. Hemen daukagu, hauekin norentzat da lan hori. Vale? Normalean hemen sakatzen badut agertzen dira ditudan gela guztiak. Hemen aldatu aldu gela, baina normalean ez dut aldatuko gela. Gela horretan banago gela horrentzat izango da gana, ezta? Baina, bueno, jarri aldiot beste gela bati. Suposatu, badaukadala bosgarren eta bosgarren bi gelak. Balana jarri aldiet bi gelei, vale? Eskuinean, hor, para musika ez esto, badaukazu. Bueno, ikasle guztientzat da lana, edo batzuentzat bakarrik. Badaukagu aukera, segun zein den lana, errefortzu lan bat izan alda, eta orduan bakarrik batzuei bidali. Hemen aukeratzen du, nori ez bidali, kentzen dudana, ez du jasoko. Vale? Normalean egingo dugu beti gela osorako. Baina aukeratu alditut, norentzat bai, norentzat ez. Bale, ya está. Normalean zengo da gela osorako. Bale. Bai, normalean hori gela osorako, baina jakin, egin alduzuela hori errefortzu bat batzuekin bakarrik. Bale? Venga, gaia. Hemen kontuz, importantea, askotan gertatzen da, ez dugu jartzen gaia, eta gero gauzak desantolaturik agertzen dira, bale? Nik ez du jarriko gaia orain, Ahaztu zai gaia jartzea, eta argitaratuko dut. Venga. Hemen daukat botoi argitaratzeko, baina hiruki txiki bat ondoan. Hiruki horretan gauza batzuk egin alditut. Argitaratu zuzen, programatu argitaratzeko ni nahi dudan egunean, astelenean, nahi dut astelenean agertzea jai. Orduan egiten dut programatu, eta hemen aukeratzen dut, zein egunetan, nahi dudan agertzea, ez dut egingo, edo zein orduetan, eta jazta programatu. Jarri aldiet, astelenean agertzeko, eta ez orain. Eta hirugarren aukera da, gorde zirriborroa. Gordeko du zirriborro moduan, ez dut amaitu behar bada materiala gehitzen, bueltatuko naiz beste momentu batean, utziko du zirriborro moduan, ikasleek ez ikusteko eta gero nik aldatzeko beste momentu batean. Baina orain argitaratuko dugu. Jazta, argitaratu. Eta behitu, nola gelditu den nire gela. Euskera, amate, eta ornodunak agertu zait hor kanpoan. Nik gero antolatu behar ditut gauzak. Euskera barruan, euskerako gauzak, eta bar. Baina orain, ez dio jarri gaia, eta kanpoan gelditu da. Ordua esate dudala, azten nahi da gauzak nahazten. Bueno, ahaztu zaidanez,
erringo dut orain ondo. Hemen daukat lana, bueno, materiala, hobeto esan da, ornodunak, sakatzen dut 3 puntuetan, ezabatu aldut, edo editatu. Editatuko dut berriro. Eta hori agertzen zait berriro lehio hori, berriro aldatzeko edo. Baina orain egingo dudan izango da gaia jarri. Ez daukat inguru, sortuko dut orain. Vale, ya está. Hori da, antolatzeko beti gaika dana. Inguru, vale? Eta ya está. Sortuko du gaia, orduan gaiak sortu alditu baita ere hemen, eta gorde. Izango dugu denborako bat hori egiteko? Bai, orain, venga, 5 minutu izango duzue egiteko, gehitzeko lanaren bat, materialaren bat. Venga, orain bai ikusi ja pantalla, inguru eta barruan ornodunak. Vale? Venga, emango dizue eta ber, 10 minutu edo, sortzeko materialaren bat gai desberdinetan, vale? Venga. Argazki bat, da, normalean material moduan ez da jarriko, bale, baina, bueno, bale. Bai, berdin da. Zuek pensatu materiala, materiala, a ver. Zuek gaur eskultzako azareta, eta? Bueno, ondo dago. Venga, ondo dago partekatzeko haiekin argazkiak, bai. Kopia-pega hori beti da lo más recorrido, Orain, kopiatzeko esteka bakarrik. Orain, sartu zure gelan. Gehitu, esteka, enlace. Bai, gehitu hor. Hori da, añadir enlace. Eta hori ja izango duzu horretan. Baina non? Bai. Non dago lana? No jarri duzu lana. Igo gora? Esan gori. Nire bizkarra. Bai. Hori da egin duzuna? Ditza, bai, jazta, orduan eskora barruan dago, jazta. Badago, ja. Bai. Ikatzen duzunean, zabaltzen da, eta ikusten dira gai guztiak edo lan guztiak, edo material guztiak. Kontu zen beste, non dakazu gela? Hemen dago gela, ezta? Ez que bi aldiz daukazu zabali gela. A ver, bai. Orduan hori, desberdin du, zein den nire eta zein den zuria, bale? Sortu, bai, hor daukazu euskera gaia, eta badaukazu ja barruan material bat. Ez diozu, bale. Vale, joan berriro al trabajo de clase, a ver, sakatu. Vale, a ver, eta sortu duzu bat, ala utzi duzu erditan.
gehitu nahi genuen esteka hemen. Bai, eta ez da gehitu. Eta ez da gehitu. Baina, eta zakatu duzu azken, venga, egin berriro. Material. Eta añadir, jarri zena, ez dela edo hartzen, jarri esteka jarri. Esteka, venga, vale, nahi duzuna. Añadir. Esteka. Enlace. Y ya lo tienes copiado, pegado ya directamente. Me ha dado caso ya copiaduta. Eta orain... Vale, añadir enlace. Bai, añadir enlace, eta orain, agertu bat zitzaizun hemen euskera. Bai. A ver, zipatu. Eta zipatik ez da... Crear tema, zergatik bai, badauka sortuta euskera. Horregatik. Agian ez du... Ez dakite, zakatu, vale, venga, publicar, eman publicar. Ez dakite, venga, eta orain, vale. Ez que ez hau zen gai bat, hau zen lan bat. Bitu, gaiak agertzen dira honela, ongi. Orain gai agertzen da. Eta hor sortu duzu material bat, sin meter en ningún tema. Ez egin eliminar, bitu, cancelar. Suposatu, okertu zarela, eta hemen nahi duzu. Editatu eta jarri bere etiketa. Editar, eta jarri la etiketa al tema. Bai, euskera, eta ja bidaltzen duzu, ha? Guardar, bai. Edo sortu beste bat. Mate edo beste bat bali para. Zer zen, ezta? Bueno, barruan egin eduzuna, edo bidari hona, edo sortu beste bat edo sartu barruan, edo zabatu. Bale, egin duguna, lehenako... Venga, konbidatzen ari zarete jendea, ezta? A ver si tenemos el material, ahora invitamos a quienes... Bai, baina, bueno, vale, baina lehenengoa da beti gela osatzea, Horai frogak egiten ari zarete, baina... Bai, ikasle edito. Egin alduzu gauza bat, eta hori denontzat, denontzat entzutera izabete hemen egiten duguna. Egin nahi badituzue frogak, zu sortu duzu gela bat, gonbidatu zure ondoko bat ikasle bezala. Eta horrela ikusi alduzue nola. Eta horrela ikusi alduzue nola jasotzen duen ikasleak. Noski, ordenagailu batean bazaudete kontuz. Bi pestaina, bat ikasle, beste bat irakasle, eta batzuetan nahaztu. Bai. Gonbidapena eginda dago, enlazea agertzen da. Ez, hor jarri behar duzue, nori gonbidatu. Zer egingo duzue, zuen artean gonbidatu? Baina gonbidatu da. Nori da klasea orain. Bai, orduan gonbidatu bera. Jarri bere korreoa. Orduan, egin behar duzuen orain, frogatu nahi baduzue, bilak batera. Egingo dugu gauza bat. Hemen egiten badugu. Nova ventana ditornito. Horrein badaukagu bideio, bale? En Chrome. Horregatik batzuetan kontuz ez nahaztu. Hau da beltza, goikoa, eta bestea da zuria. Horrela desberdindu alduzu. Eta zakatzen baduzu hemen, ikusten dituzu ebiak. Hau izango da zuria irakaslearena, eta hau izango da ikaslearena. Orduan, zu sartu nahi baduzu orain ikasle moduan, jarri Gmail, sartu Gmailen zure kontuarekin, eta onartu bere gonbidapena, eta sartuko zara gelan. Vale? Venga, eman, inicia sesión, Goian. Venga. Eta orain, sartuko zara Gmailen, onartu gonbidapena eta sartuko da zure gelan. Eta gero ja jolastu alduzu epizka bat, bueno, nola jaso duzun lana, nola jaso duzun materiala, vale?
JR bai Jimenez, ebas. Bai, sakatu, siguiente eta pasai. Ez da olvidazten. Oye, venga, vale, siguiente. Hori izango duzu korreoa, saltzeko gelan. Invitación, a prueba de HH. agurtzar la invitación de manera conjunta con la de Zein da zure dela, HH bi hori? Venga, vale, sakatu. Mata zeinizte diogu, Bi, venga, eta nitzo. Ya está, eta zu baso deia ikasle moduan. Ikasten gonbidatu didazu irakasle bezala. Vale, ya está. Zu orain irakaslea zara eta ni Ikaslea. Nahi baduzu, beitu, orain, joan aldatzen, zu jarri materiala, zu ikusi materiala, joan aldatzen, bide jo artean, ikusteko nola doan, ikasle aldetik eta egat aldetik. Bueno, venga, berreskuratuko dugu, vale? Venga, oso arraro egiten zait, egotea hemen batzuekin, eta zuek beste batzukan. Azteko ez dakin hori begira hemen, batzuetan. Nago pentsatzen, beste zaudetela hor, eta ez dakit nori begira. Eta gero, ia ja prest zaudete jarraitzeko, vale? Venga, prest jarraitzeko eta joango gara ja, benetan, gauza bada materiala ustea, eta benetan lana sortzea, vale? Eta hor dago ja, bada potentzia gehiago eta gauza askoz gehiago egiteko. Lanen artean baditugu bi, lana eta lan galdeketaduna, hasiko gara lanarekin, bale? Lana izango da, edozein modutako, imaginatu edozein gauza, bale? Ni badaukat hor adibide bat prestaturik, oso simplea, bueno, adibide pare bat, baina bakarra ikusiko dugu bat, adibidez, eta izan alda edozein motatakoa. Lan bat egiterakoan utzi aldiogu materiala baita ere, lan horrekin erlazionaturik, bale? Eta gero eskatuko diogu zehoz, eskatuko diogu guk usten diogun dokumentu bat beketzea, edo esango diogu, ez sortu zu dokumentu bat, laburpen bat, edo eskema bat, edo ez dakit, edo mapa mental bat, eta gero bidali. Eskatu aldiogu edo zein gauza, bale? Venga, hasiko gara. Orain sortuko duguna izango da lan bat, bueno, sortu da ja nahi gabe, venga, sortu eta lana, bale? Bitu, lehio antzekoa da, lehioa. Badaukagu izena, argibideak, gehitu, hor gehitu aldiogu hori. Materiala edo konsultatzeko lana egin baino lehen, vale? Edo gehitu aldiogu fitxa bat berak betetzeko, hori da egingo duguna, vale? Eta bitu nola aldatu den baita ere eskuineko lehioa. Agertu dira puntuak, orain puntuazioak emango diogulako, eta epemuga bat jartzeko lan hori egiteko, vale? Bestea berdina. Venga, jarriko diogu izena. Eta izena izango da, deskribapena. Vale, ni prestatu dut fitxa bat irudi batekin, ikasleek egiteko deskribapen bat. Eta niri bueltatzeko. Ni gero zuzentzeko deskribapen hori, vale? Venga, argibideak, berdin. Jarriko diogu egin irudiari deskribapena edo horrelakorik saltzeko. Gehitu. Eta hemen orain bai. Gehitu aldiogu materiala edo gehitu aldiogu fitxa bat. Vale? Kasu honetan nik gehituko diet fitxa bat. Baina berdin, utzi aldiogu hemen esteka bat, YouTubeko bideo bat, informazioa bilatzeko eta gero egiteko lana. Gehituko diot fitxa bat. Orduan Google Drive daukat fitxa hori. Eta gertuko zait azkenengoen artean. Noski, prestaturik izan behar dut fitxa hori, edo jakin behar dut non dagoen gordeta, bale? Oso argi izan behar dut, non daukadan fitxa. Venga, ja kargatzen den. Bale, hor agertzen dira, nire Google Drive erabili dituan azkenak, eta hemen, jaizten banaiz, badauka deskribapena. Bale, sakatuko dut, eta txertatu. Hori, bakarri da fitxa bat argazki batekin, gero berak idazteko beran idazteko deskribapen hori. Deskribatzeko, askotan egiten dugu fitxa normal batekin. Vale?
Baina kontuz hemen, orain, agertu da zeo zer berria. Bale? Hemen ondoan, agertu zaigu aukeratzeko leiho txiki bat berria. Eta sakatzen badugu, hiru aukera daukagu. Fitxategia ikus dezakete. Materiala baldin bada, bakarrik izango da ikusteko. Jazta. Konsulta materiala. Fitxategia edita dezakete ikasleek. Hemen dago importantea. Editatu aldute, hori da, idatzi aldute barruan. Baina kontuz, hau aukeratzen badut, guztiek, ikasle guztiek, egongo dira dokumentu berean. Bale? Hori dabil aldugu batzuetan taldeka lan egiteko. Egiten dugu hemen fitxategia edita dezakete, eta gero hemen aukeratzen dut, bakarrik ikasle batzuentzat, 4 ikaslerentzat. Orduan, 4 ikasle horiek lan egingo dute dokumentu horretan, batera, dokumentu berea. Google Suite plataforma sortu zen entrepresetarako. Justu, hori, lan kooperatibo hori egiteko enpresetan. Dokumentu batean lan egiteko persona desberdinak. Gero, eraman zuten hezkuntzara. Eta batzuetan guri komeni izango zaigu hori, egitea lan bat taldeka edo banaka. Kaso honetan, aukeratzen badugu hori, eta hemen ikasle guztiak gero aukeratzen badugu bakarrik $4, horiek lan egingo dute dokumentu horretan. Baina, venga, horrein interesatzen zaiguna da, 3. Eta da, zaguan hau. Egin ikasleentzako kopia bana. Hori da, bakoitzarentzat kopia bat. Ikasle bakoitza jasoko du kopia bat, lan egingo du kopia horretan, eta ni jasoko dut lan hori, jazta. Jasoko ditu guztiak automatikoki. Horregatik esaten dizuet, benetan zenbat erresten duen lana. Egon behar naiz bestela partekatzen driven, egin 20 fitxa eta bakoitzari eman berea. Horregatik, benetan erresten du lana pilo bat. Ez bakarrik komunikabidea, baizik eta lana. Venga, egin ikasleentzako kopia bana. Hori aukeratuko dugu. Venga, puntuak. Hemen normalean beti jartzen dugu 100, por defecto. Eta normalean gulan egiten dugu beti 10ekin, ezta? Ez dakin hor daukadan hemen ezabatxarena. Venga, orduan jarriko dugu 10 puntu. Vale? Epen mugari gabekoa, jarri aldiot muga bat. Vale? Berdin, sakatzen badut. Agertuko zait, hori, jartzeko muga bat, adibidez 2 aste emango diot, 22an amaitu. Jazta, 22ako amaitu behar da. Jazta. Ez dago gairik, berriro, euskera jarriko dut, deskribapen bat delako. Eta hemen, hau berria da, lehen komentatu dut Enrikerekin edo, argibideak berria, eta Googleek askotan aldatzen ditu gauzak. Badago askotan, gauza berrizten eta bat. Hau sortu zuten duela gutxi, eta hemen egin aldugu errubrika bat, baloratzeko lan hori. Eta ez egin bakarrik baizik eta importatu. Ni baldin banago interneten eta aurkitzen badut errubrika bat deskribapenak ebaluatzeko, jazta, jaizten dut, eta kalkulo horri batean baldin badago importatzen dut, jazta. Eta pasatzen diet ikaslei hori errubrika bat, jakiteko nola baloratuko dudan nik lan hori. Baina, badago sortu, ez gara gaitituko askorik, Sortu egiten badut, hemen agertzen da, badakizu nola doan errubrika bat. 4 edo 5 konzeptu edo, eta bakoitzean, adjetibo asko erabiltzen ditu, oso ondo estrukturatzen du, idazten duen, eta ez dakizen, 5 puntu. Gutxi erabiltzen du, 3 puntu. Badakizu nola doan. Hemen joan naiz gehitzen, hori, irizpideak, 3 irizpidea adibidez, hemen 5 puntu, hemen ez dakizen bat, hemen azalpena, zer eskatzen diodan mai bakoitzean, eta jazta. Eta amaitzen dudanean, gehitu irizpidea, beste bat egiten. Amaitzen dudanean, gorde. Eta bera jasoko du, hori, bale? Baina, hori ja, pizka bat aurreratuago edo. Venga, egin froga nahi baduzue, edo saiatu beste bat igotzen. Venga, bale, publikatuko dut dana. Sortuko dut dana dako aia jarrita ondo, sortuko dut dana. Bale? Venga. Eta orain bai, joango naiz ikaslearen... mierda. Espero dute... Venga.
egiten duzun. Batzuetan gertatu alda, konexioagatik edo batzuetan Google dago pizta bat. Venga, vale, sortu da. Venga, orain bai, sartuko naiz ikasle moduan, ikusteko lan hori, vale? Badaukat hemen bideo, bigarrena zen ikaslearena, joango naiz al trabajo de clase. Bueno, hasteko ikaslea jasotzen du Gmail bat, zure irakasleak, lan berri bat argitaratu du, Gmailen jasotzen du. Sartzen bada, hortik hartu aldu ja lana eta ona sartu, vale? Venga, ematen du, a ver, kargatuko du berriro horria, hori askotan egin behar bada, geldiri badago horria hor denbora luze, ez da kargatzen berria. Venga, hemen dauka ja lana, euskera, vale? Tabloian ere, ikasleari agertu zaio, Tabloian ere, iruzkinak egiteko lekuan, hor baita ere publikatzen dira irakasleak egiten duen guztia. Jose Clarrun ha publicado deskribapena, ha publicado material ornodunak, vale? Eta hemendik zakatuz, joaten da baita ere zuzen. Baina joango gara hemendik, euskera deskribapena, bertarea, vale? Edo hemen dauka dokumentua, zuzen sakatzen badu, joango da dokumentua. Eta orain, badago oso potentea dena, edo oso importantea dena, Google eta Drive, Driven egiten da baita ere. Classroom eta Driven barruan. Eta da, el feedback hori, interakzioa ikasle eta irakaslearen artean, vale? Nola zuzendu eta nola konpondu, lanak ere. Venga, ja kargatzen den irudia. Vale, beitu, hemen ja, erabili dut bat, erabilita zegoena beste... Venga. Hala. Vale, erabili dut bat, venga, eginda, batzuetan, kargatzerakoan luzatzen bada, venga. Azita zegoena ja beste ikastaro batean bera bada egin, bale? Baina onbea jasoko du zuriz, noski. Bueno, hemen berak idatziko du bere deskribapena. Venga, hala. Venga. Eta amaitzen duenean egiten, aurkezpen osoa egiten duenean, ez du ezer egin behar. Eta hau kontuz batzuei gertatzen zaizue berdin. Google dokumentuak eta gauza guztiak gordetzen dira automatikoki. Ez gara inora joan behar, que si compartir, que si guardar, que si lakezer. Gordetzen dira automatikoki. Orduan, umeak amaitzen du egiten, deskribapena, venga, jarraitzen du kargatzen, baina, espero dugu hartzea. Última modificación, hace unos segundos, vale, venga. Amaitzen duenean, izten du, vale? Eta, eta bertarea. Hasiera baten egiten badu bertarea baitare, zuzen joan aldu dokumentura, vale? Hemen, bertarea sakatzen badu, berriro sakatu hemen, eta dokumentua zabaltzen da. Baina, entregar, amaitu du ja, entregar. Eta bitu, hemen agertzen da, añadir o crear. Hori da, berak egindako dokumentu bat baitare gehitzeko, eskatzen balio, vale? Baina, venga, entregar. Berak entregatzen du lana, esaten dio ja ziur dagoen, vale, entregatzen du lana. Anulatu aldu, pensatu aldu, eso se falta zait. Anulatuko dut entrega eta berriro konponduko dut, vale? Baina, utziko dugu horrela. Venga, irakasle gelara berriro. Sakatzen badu deskribapenean, entregatutakoak 2. Ez naiz fidatzen, kargatuko dut berriro horria, vale? Behar bada entregatu horiek izan aldira beste batek egindakoa. Behar bada zuetariko batek egin du, ez dakit. Behar bada giretan zaudetenek batek egin du. Baina ziurtatzeko nire hartzen dudala, bale? Venga, hori banago euskeran. Venga, hau ikusten dugun eta ja amaitzen dugun 10 gutxiagotan lasai, hartzeko danok eta horrengo gunean jarraitu.
Venga, euskara. Badaukat bi entregatutakoak. Sakatzen badut, agertuko dira nork entregatu duten. Vale? Ikasle 0 bat, hori ni naiz, eta Estibalik entregatu du. Egongo da hortigela batean, egin du eta entregatu du. Vale? Baina nik zabalduko dut nirea, ikasle 0 bat. Bitu ezkerrean, agertzen dira, zeintzuk entregatu duten lana, zeintzuk dauden esleituta, hori da entregatu gabe oraindik. Vale? Hemen izango ditugu lan guztiak. Vale, sakatzen badut nirean, ikasle 0 bat, zabaltzen zai dokumentua. Eta leiho honetatik bertatik, konpondu aldu zeo zer edo ikusi. Baina normalean, hobeto ikusiko da zabaltzen badugu dokumentu osoa. Hemen daukagu, zutabe bat eskuinean, kentzen digu lekua, tamaina eta bat. Sakatzen badut hemen dokumentuan, gezi txiki honetan, haren direta kargatu osoa, zabalduko da dokumentu osoa. Hartzen du, bale. Zabalduko da dokumentu osoa. Eta nik orain, hemen egingo ditu zuzenketak, ez zuzenketak, egingo ditut iruzkinak, berak egiteko zuzenketak. Nik ez dizkiot egingo zuzenketak, berak egin behar, bale? Orduan, zabaltzen denean dokumentua, hau beha bat egin duzue Driven ja batzuetan irakasleekin. Driven eskatzen dizkizuenean hori lanak, Driven bertan egin dizkiezue iruzkinak eta bat. Hor dago bere dokumentua, nik hartzen du zati bat, adibidez hau, ez ari gustatzen dena da. Astiro doa orain, karagatzen edo. Hartzen du zati hau gustatzen ez aidalako, edo konpondu behar duelako, eta testua hartu dudanean, hemen zabaldu zait, gehi ikur bat. Eta jartzen du, gehitu iruzkina. Sakatzen badut, egingo diot iruzkin bat. Eta esango diot, konpondu hau, edo ez dakiz zer, edo ortografia katsa dago, edo hobeto egin alduzu, jazta, nahi duzu iruzkina. Bale? Eta iruzkin du. Jazta. Bale? Nik utzi diot hor iruzkin bat, esateko zer konpondu behar duen edo zer aldatu behar duen. Zuzentzen dut, berriro, ez dut ezer egin behar, ez doan partekatu berriro, partekatu li dago ja automatikoki, bale? Izten dut. Amaitzen dudanean, izten du dokumentua eta jazta. Izterakoan, normalean, bueltatzen naiz aurreko horrira. Eta hor, esango diot itzultzeko. Bale, jazta, itzuli dana. Itzuliko diot dana nota jarri gabe, ditur dago behan kalifikazioa, gero ikusiko dugu nola jarri. Baina ez dio jarri kalifikazioarik, horrek esan nahi du konpondu behar duela, bale? Itzuli dana, eta jazta, itzuli diot dana, itzi aldut hau. Bale? Berriro ikasle moduan, bale? Hemen dago ikasle moduan, joango naiz gelara, kargatuko dut berriro badaezpada horrian, eta joango naiz al trabajo de clase. Berriro ikaslea jaso du mezu bat, Gmailen. Irakaslea bueltatu dizu dokumentu bat, bale? Orduan beti dago kontrolaturik. Ikaslea Gmailen sartzen duenean badaukaia kontaktu osoa, bale? Honekin, klarunekin. Eta hemen berdin el tablón ez da gertuko, bale? El trabajo de clase, ikaslea joango da el trabajo de clase, eta ikusiko du bueltatu dio dela, lan hori. Bale? Euskera dekribapena, eta bertarea berriro. Egingo du, ikasleak.
Lehen sakatu dugu zuzen dokumentuan, bale? Orain, joango gara konbertsarea. Bale, pues konbertsarea, tu trabajo, ikaslea dokumentua. Sakatu, eta ikusiko du iruzkina. Eta orduan jakingo du hori konpondu behar duela. Hau da, benetan ez dakit, baina potentzia handia ematen diona klarruni baita ere, ezta? Ez da bakarria kontaktua, lanak ustea hortik eta baizik eta interakzio hori, zuzenketak egiteko, eta momentu batean, ez dakit behar bada duzu inoiz egingo edo oso gutxitan, edo behar bada bai laguntzeko ikasle bati, egon alzarete batera lan egiten dokumentuan, biok batera. Esaten diozu ikasleari, ez dakit noiz egun honetan egon eta egingo dugu bion artean, eta lan egingo dugu bio dokumentu berean, eta esango duzu nola egin hau eta ez dakit zer. Eta orduan, batera egon alzarete lan egiten hor, eta egiten duzun guztia ikasleak ikusten, bale? Venga, luzetzen da kargatzen. Venga, hala. Venga. Venga, hala, horrendik eta kargatu bero badozoa. Ai, venga, luzetzen zara edo zeo zela raro egin duzun. Venga, hala. Bai, eta está cargando eta ez naiz fidatzen gauza batez, lehen, oraindik zegoen kargatzen ez dakit zera raro egiten eta bueltatu diot, eta atera dut dokumentutik, eta ez dakit gorde duen aldaketa hori. Baina, bueno, normal ateratzen bada hemen, ikasleari aterako zaio lehen zegoen testua hemen, hori grisean hartuta, eta iruzkina hemen ondoan. Berak irakurriko du iruzkina, konponduko du, eta amaitzen duenean konpontzen, ez du kargatu oraindik, esperando google.com. Bueno, eta konpontzen duenean, izango du un tik, betiko el tik hori gordina edo, sakatuko duen el tik, ezaktzeko konpondu duela, ja. Eta jazta. Ikasleak ez du gehiagorik egin behar. Zuzendu, eta agertzen den iruzkinean, hemen dago tik urdin bat, sakatzen duen el tik, eta horrek esan nahi du ja, konpontu duela. Vale? Venga, orduan, uste dut oraindik dagoela kargatzen edo, baina bueno. Ba, berdin, itxiko du dokumentua ikasleak, eta berriro entregatuko du. Vale? Konpondu du ja, eta berriro entregatu. Venga, batxoetan, izan alda pizka banazia, nagoelako ikasle eta ikasle moduan, baina pentsatu zuek, ikasle moduan ez eretera inoz egongo. Ikasle kontrolatu behar dute berea, eta haiek egingo dute, vale? Bueno, maitzeko behar bada, ja, venga, harin, 10 gutxi dira, eta harin ikusiko dugu ja, bai, bueltatzen du, digunean, dokumentu hori nola jarriko diogun nota, vale? Eta bueltatu ja. Bueno, joango gara berriro gelara, ikasgelako lanera, berriro euskera eta deskribapena, bi entregatu, venga, eta ikasle 0 bat. Bale, orain, berriro ja ikusiko dugu lana, ikusiko dugu konpondu duela, eta ez dakiz zer, eta orduan jarriko diogu nota. Venga, berriro hemen, berriro zabaldu beharko nuke dokumentua, berriro ikusi, berriro ez dakiz zer, baina suposatu ja egin dugula, eta bakarrik jarri nahi diot nota ja. Venga, motel dugu indapillo bat, ez dakit pestaina gehiagi daukadalako zabalik, baina bueno. Bueno, hemen bertatik jarri aldiot, ja, nota, hemen sakatu. Venga, horren deketa kargatu. Hor sakatu eta idatzi nota, eta gero, 3 puntuetan, bueltatu. Sakatzen dut, eta gertuko da, bueltatu lana notarekin. Vale? Venga. Baina egingo dugu, hemen bertatiko beto, vale? Aurreko leiotik, ni normalean beti egiten dut, leio honetatik, hemen daukadalako guztia batera.
Eta orduan ja bai, venga, ikasle 0 bat. Jarriko naiz hor, jarriko diot nota, ala oso ondo egin du 9 bat. Eta orduan, sakatuko dut 3 puntuetan, eta agertzen da gordetzen. Kontuz oraindik ez dago bidalita nota, Vale? Ziriborroa jartzen du hor. Sakatu behar du berriro, eta orain bai itzuli. Lana. Eta hemen egin aldiot iruzkin bat, oso ondo egin duzu lana, primeran eta dakit zer, eta jazta. Eta itzuli nota. Itzuli gana, notarekin ja. Vale? Ba, jazta, desagertu da hemen dago ja kalifikatu bat, ikasle 0 bat. Entregatuta, Estibali, entregatu gabe, hau guztiak. Vale? Eta jazta. Bueltatzen bagara gelara, eta igatzen bagara anotaz, ja, hasiko gara ikusten nola notak hasten dira agertzen, eta badaukago ja hor. Deskribapena, ikasle 0 bat, 9 bat. Vale? Egongo da berago, baina hori izango ditugu ja nota guztiak. Vale? Urrengo gunean ikusiko dugu gehiago notak, ikusiko dugu galdeketa bina, baina bueno, orain utziko dugu horrela, eta urrengo gunean baita egingo dugu bilpasaketa txiki bat hasieran, egin dugunarekin, eta gero ja, bai lan galdeketadunak egiten, hor bai praktikatu behar duzu gehiago. Hori da formularioetan egitea, los formularios, los test, preguntas y respuestas eta bar, eta hor bai egon bazarete ja gehiago praktikatzen, batzuetan izango delako gehien erabiliko duzuena edo askotan erabiliko duzuena. Testak eta horrelakoa, bale? Venga, utziko dugu hemen, bai hori, ikusi gauza bat, dana baterakuta hemen. Ez gara mugitu, klarunetik. Bale, eta horrengo gunerako baita ere egin gauza bat. Prestatu alba duzu ja zuen gela, baten baldin badauka ja argi, bueno, baditut ikasleen emailak, venga, ziko nahi montatzen dela. Eta horrengo gunean ja praktikatzen duzuen bitartean, utzi alduzue ja lana edo materiala gai bat lantzeko. Bale? Venga. Bale. Venga, utziko diogu grabatzeari, eta berzela. Gauza asko ematen dira, baina hori, saio batean edo pare batean, batzuetan noski. Venga, vale. Vale. Agur. Venga, vale, agur. Bai, grabaketa bidaliko duzu eta jarriko duzu eta eskura, vale? Venga, vale, agur.